Uda osoa honen zain egon gara, egun honen zain, eta dirudienez, heldu da Realaren lehen fitxaketa edo lehen izena. Markel. Ezin dugu esan, Reala, fitxaketak egin ez duen talde bakarra izan dela, zehatzo Gironak bere Lemarren fitxaketa inda duela adirazi zuten, eta gaur goizian Fabrizio Romanok, Realeko festa hau hasi du, Duje Kaletakar jokalaria Realera etorriko dela dirudi, eta isa eguneko unian inda dagoela dirudi. Asko gustatu zait nola esan duzun izena, egia esan nik ez dakit nola esaten den ondo, baina Kaletakar, Olimpik de Lyoneko jokalaria, 28 urte, bat laurogeita hamabi. Bueno, azken bi denboraldietan ez da oso ondo ibili, Frantzian komentatzen duten moduan, baina Realari ondo etorriko zaion profil bat da. Eta pixka bat logikarekin jarraituz, ez? Igor Julioren profilantzekoa, baina merkeago erten daiteke, edo beste formula batekin. Hori da, alde batetik Fabrizio Romanok dio lagapena urte batekoa dela eta erosketako fitxaketako opzio hori 3 milioietakoa dela, baina bestetik Mateo Moretok 4 milioietakoa dela. Orduan, hala ere, 3-4 milioitxo, Erik Bretosek olaberen modus operandi horrekin jarraituz ez, lagapena fitxaketa itxeko aukerarekin. Gisa esan da, ondo, itxura ona duen jokalaria da, taldian ez dakagu ezaugarri hoiek ditsuan jokalariren bat. Bai, ez dakit ilusioa norartekoa izango den, ze azkenean, azken bi Ez denboraldi da hauek, jokalari oso ezaguna. bai, ez da ezaguna eta azken bi denboraldi hauek ez dira bere denboraldi honenak izan, baina pixka bat egin dezakeguna da Realaren krokisa, ez? Azkenean Realaren lehen aukera Igor Julio zen. Igor Juliorekin dena adostuta zegoen, jokalariak etorri nahi zuen, eta claro, Brightonek jokalaria saldu nahi zuen. Realak ez zuen diru asko laga nahi defentsan, eta orduan beste aukera batera jo dute, aukera hau Kaletakar da, eta zuk esan duzu moduan, utzita etortzen bada, eta gainera erosteko aukera hori ez bada derrigorrezkoa, hau da, denboraldi eskaz bat egiten badu, Realak ez du zertan erosi, orduan aukera ona dela esan dezakegu ez. Asko irabazteko eta gutxi galtzeko esango nuke, ze azkenean esperientzia handiko jokalaria da, eta defentzei ere, gure defentzei, ondo etorriko zaie. Bai, Igor Julioren operazioak gitxi gora bera 13 milioietan egongo zan, orduan, 13 milioi jarri mai gainean, eta ondoren denboraldi oso kaskarra itxen badu jokalari horrek, bazkenian operazio hori jendia gainean jarriko zaizu ez. Kasu honetan, zuke potozun bezala, esperientzia handiko jokalaria, Europako liga handienetan jokatu duen jokalaria, bai Ingalaterran, gero baitxare ointxe zuen bezala Frantzian, Champions League jokatu du, Europa League jokatu du, orduan, esperientziaren aldetik, gaztiak elikatzeko prest dagoan jokalaria. Bai, kontuan izan behar da hemen, bere postuan Jon Patxeko jokatzen duela. Jokalari kroaziarra eskumintia dela esango genuke, baina esker aldetik jolastu duela orain arte, orduan bere postuan Jon Patxeko egongo zen, 2030 arte kontratua daukana, eta orain dela gutxi berritu zuena gainera kontratua. Orduan, garrantzitsua da lagapena izatea ere, ez oztopatzeko, ez? Edo ez bintzat tapatzeko atzetik datorrena. Kasu honetan, Jon Patxeko ja mm, urte batzuk daramatza Jon Patxekok jauzi hori eman gabe, berearengatik espero dena, eta beste aldetik Jon Martin daukagu, aurten 11koan ez badago, behintzat garrantzitsua izango da. Orduan, horrelako ibilbidea duen jokalari bat ekartzeak, onera egin dezake, aurten agerdek egin duen bezala, gero denboraldi amaieran, ikusi dugu maila jaitsi duela, baina zuk esan duzu moduan, Salzburgon jolastu du, Olympique de Marseillan, Premier Leagueen 13 partida ditu Southamptonekin, eta gero Frantziako ligan Lyonekin ere 156 partida ditu guztira, eta hori kontuan izateko zerbait da, ez? Europan ere, aurten Realak ez du jokatuko, baina ibilbidea dauka, 34 partida Europa Liguen aurten 9 jokatu ditu Olympique de Lyonekin, orduan hori ondo etorriko zaio taldeari, eta nik uste dut Jon Martin alboan izaten badu ere, nahiko berri ona izango dela Realarentzat. Bai, segurazki eskerretik ikusiko dugu, ointxe ipatu esun bezala, eta, nik uste ez dela oztopo bat Realaren zat, ze azkenengo urtietan ikusi dugu nola Lenormand eta Zubeldia
bisak eskuinekin ba, ondo moldatzen diazen jokalariak batera ondo ibili diala. Orduan, hori, arraroa da, bueno, aipatzekoa da, Pacheco zentral eskerti bakarra dala, eta agian bost jokalari horietatik, bueno, ba, ateratzeko postu horretan gertuan dagoen jokalaria, zala ez? Orduan, honek igual pistaren bat ematen digu bere egoeraren inguruan, ze segurazki badirudi geratu ingo dela. Gero, ezaugarriekin eta azkenengo denboraldiko datuekin sartzen bagera, bueno, airez oso ondo juten dan jokalaria da, ze euneko 74,5 irabaziak ditu duelo aereo horietan. Osea, Jon Martinekin batera, bueno, ba, airez, segurazki bai erasoan eta bai defentsan aukera handi xaukiko ditugu, eta gero baloiarekin oso segurua dan jokalaria da, ze open play pasetan, hau da, ba, bueno, partidan zehar ematen diren pasien guztien artean, uneko 81ko asmatzia, Lioneko datu altuena hontan. Bai, nik uste hortxe dagoela klabea, ez? Realak azkenean baloiarekin trebea den norbait bilatzen du, eta horregatik aukeratu zuen Igor Julioren aukera behin deskartatuta, ba, kaletakarrekin goaz. Beste gauza interesgarri bat, da zuk aipatu duzuna, Jon Martinekin batera, biak hainbeste irabazten badute goitik, eta gainera, baloi geldian orain Realak hobetzen badu, hor beste arma interesgarri bat dago, Ez soilik defentzan, baizik eta erasoan ere. Bueno, kezkatzen dagoen beste gauza bat da, Realak zelai erdian botatzen badu defentsako marra, orain arte egin duen bezala, eta pasaden urtean ikusi genuen bezala, hor sufritu dezake, ez Jon Martinek, ze nik uste dut hor zuzentzeko almena duela, baizik eta kaletakarrek, ez? Jokalari geldiagoa da, eta hor, ba, zubeldiaren moduan, ba, sufritu dezake. Bai, ointxo ipatugu baldaro eta mabi, baldaro eta mairu, osea, jokalari oso handixa da, eta klaro, atzera itxeko, ba, zeinbait, bueno, zalantza izan ditzaken jokalaria da ez. Aurreko denboraldian ikusi genuen Zubeldiak ere arazo horiek baditzuela, orduan, Zubeldia eta kaletakar, bueno, zelai erdiko marra altu batian, gaizki edo oso gaizki atera daiteke. Gero, hori, zeinekin uste duzu egin dezakela bikote ona? Nik uste dut Nik uste argi dagoala, ez? Nik uste dut eskerretik jokatzen badu, eskuminean Zubeldia edo Jon Martin ikusiko dugula, nik pertsonalki Jon Martin nahi dut ikusi minutu askorekin, baina egia esan ezin dugu astu Zubeldia. Gero egia esan, horrelako jokalari profil batek partidako 5,5 despeje egiten baditu, eta, bueno, aire ondo badoa, baloiarekin trebea bada, ba, bueno, ba, ez da hain garrantzitsua nor duen alboan, ez? Bere errendimendua ona bada, azkenean horrek konpensatuko du. Realean nik uste dut hori gertatu dela azken urteetan, ez? Lenormanek momentu kaskarra izan zuenean, Zubeldiak konpentsatu zuen, Realean Zubeldiak momentu kaskarra izan duenean Agerde konpentsatu du, eta uste dut aurten antzeko zerbait gertatu daitekela, espero dugu bikoteak jokatzen duenak ondo egitea, baina hala ere, rendimendu altua izatea. Baina hala ere, horrek enau guztiz kezkatzen orain momentuan. Eta baitxa ere, atzo gauian, beste albiste bat izan genuen, eta hau bai, bueno, niri behintzat ilusioa intzidan jokalaria, Gonzalo Guedes, Portugaletik esate dute inda dagoela, baina gaur goizian, El Diario Baskok, bueno, sufle hori pixkat jeitsi du, esan ez fitxaketa gertu dagoela edo behintzat komunikazioa taldien artean badagoela, ez? Baina ez da hola, bueno, guzti izin da. Bai, atzo gauean Twitterera sartze izan zen, eta bat batean, ez dakit nola daitze zen, baina Portugaleko medio garrantzitsuenak edo garrantzitsuenetako batek eginda zegoela esan zuen, eta, bueno, kriston posa hartu nuen, ze azkenean Guedes ezagutzen dugu, ligan oso ondo jokatu du bai Valentzian, eta gero Villarrealen beste rol batekin, baina hala ere gauza interesgarriak utita, internazionala izan da, orain arte gola izan du, egia izan, azkeneko 3-4 urteak ez dira bere honenak izan, baina oraindik 28 urte ditu, eta errendimendu hori Realean nik uste dut bueltatu daitekela, eta negoziaketak martxan daude. Atzo Twitterren atera zen, Aperribai eta Olabe, eta Bretos, oraindik enagoela ohituta, Sevillatik bueltan ikusi zutela, eta kasualitatez,
Wolvesen bigarren taldeak Sevillan jokatu zuen orain dela egun batzuk, orduan ez dakit kasualitatea den edo ez, baina dirudienez negoziaketak martxan daude, eta ez dakit itxiko diren hurrengo orduetan edo egunetan. Bai, polivalentzia handiko jokalaria ez, aurreko 3 postuetan jokatu dezaken jokalaria da, eta aurten, bueno, fitxaketa itxen bada, ikusiko du benetan, Barrenek zuzeneko lehiakide bat izango duela, postu horrengatik ez, segisa da Sergio Gomez ere bazkerre galian jokatzen duela, baina ez dala bere postu finkua ez, Bai, orduan, bai. ba hori, detu atu esaten da bezala ukiko du lehiatzeko postua Barrenek, eta ea ba, honekin batera bere maila handitzen duan. Nik uste dut Barreneri ondo etorri alzaiola eta baita ere Kubori. Zen nik uste dut Bai, Guedes etorrita Beker bai ala bai aterako dela, eta Arabia Saudira esango nuke irtengo dela, eta Sergio Gomez beste postu batean ikusiko dugula. Ez dakit zelai erdian edo esker lateralean. Baina nik uste dut oso interesgarri esan daitekeela fitxaketa hau. Ez dakigu ze presiotan mugituko den fitxaketa hau edo, bueno, lagapen bat izango den edo ez. Baina niri ilusio pixka bat bai egiten dit, eh? bai, eta batez ere jakitia Reala ja mugitzen ari dela eta Bai. gauzak geroz eta gertu dauzela ere, ba, bueno, pixkat ere argi hori pizten azten da ez. Orduan, ba, bueno, momentuz ez da Guedesen inguruan ezer da, baina espero dugu aste hauetan ja zoze inda geratzia, eta bi jokalari hauetatik kanpo nik uste ez dala ezer geixo espero, edo behintzat momentuz ez da ezer ba, bueno, gertatzen ari. Ez dakigu oraingo astean konfirmatuko diren edo ez, baina nik uste dut hone biak eta Eki Fernandezena isten bada, ez dugula ezer gehiago edukiko. Oraindik lan Ez, asko falta da egiteko, bai lehen taldean, bai bigarrenean, oraindik fitxaketa bakarra izan duela. Orduan, adi egongo gara hurrengoko orduetan, ze garrantzitsua dirudite. hori da.